Berria FM. Berria podcasten lista. ¡Ojalea! FM. Beti dut duda nola agurtu behar zaitudan. Aupa, kaixo, epa, usue. Bai, ezin esan ez egunon, ez arratsaldeon, ez gabon ere, ez da. Podcasten izara atemporal honek limboan gaitu nola bait. Bai, ez dakigu noiz adituko gaituzten, eta guk disimulatu nahi dugu noiz grabatzen duguna. Eta pixka tarraroa da, baina bueno, badu bere xarma, Hala ere, hau bai esan daiteke, zer modu zaude usue? Ongi, laugarren saio bai edanik, eta tira, ba, martxa hartzen hasia behintzat. Edo hilokoaren gatik galetzen didazu, ze hori baldin bada, ala moduz, baina bizirik. Obarioak gainetik kendu nahian, ez, ongi, egia esan da, ongi, ongi. Bueno, posten naiz, eta biengatik, biengatik galetzen iztun, ze hemen ez dago debekatua. Kasu honetan, eskerrak ez gauden Floridan. Bueno, argituko dugu zertaz ari garen. Floridako gobernuak lege proiektu bat aurkeztu berri du, eta honela du izena. Don't say period. Hau da, ez aipatu hilekoa, nolabait. Bai, nik txantxazela uste nuen, baina ez. Legeak bermatu nahi du eskolan 6. gradura arte, hau da, ikasleek 12-13 urte dituzten arte, ez dezatela inolako azalpenik jaso hilekoaren inguruan, eta gainera, ez aie utziko gaiari buruzko inolako galderarik egiten. Senatuak onartzen baldin badu, aurrera, eta indarrean sartuko da uztailaren batean. Broma ematen du, bai. Baina ez da, eta hau adibide bat da, egia esan da, hasiko bagina arakatzen mundua zen olakoak dauden hilekoi buruz, ba bueno, seguraski larrituko ginateke. Bai, don't say asko aurkituko genituzke seguru, baina podcast honetan, bai, esan daiteke, hilekoa. Berria FM. Berriako podcasten lista. Ojalea! Ez gara mugatuko Floridakoak komentatzera, Ze gurean ere beti bezala badugu zer eztabaidatu. Eta eztabaida luzeak ditugu gainera, auzi luzeak, gaur alere soilik baietz da baietzaz ez, ezta? Ez, baina beste ezko bati buruz, bai. Alardeaz? Alardeaz, hori da. Orain akaso inork galdera hau izanen du buruan, zer nobedade dago ba? Baina albisterik eza ere izan daiteke, albiste, ezta? Hori da, kontua da hobe litzatekeela titularra bestelakoa balitz, kasu honetan. Martxoaren 22an, Gipuzkoako batzar nagusietan izpide izan baitzuten Irun eta Hondarribiko alardeen auzia EH Bilduk eskatuta. Elkarrekin Gipuzkoarekin batera, defendatu zuten bi desfile hoietan Andreek ere parte hartzea berdintasun kontua dela. Ordea, gainerako alderdiek deus gutxi erantzun zuten horren alde. Eta baten batek errespetua eskatu zuela irakurri nuen nik, errespetua alardea bizitzeko eta sentitzeko moduei. Bai, Juan Carlos Cano PP-ko kidearenak dira hitzoiek. Beste batzuek esan zuten berez dagoeneko aldaketa asko izan direla jadanik, elkar bizitzan eta egin dela hobera, beraz, ba, bueno. Arantxa Iraolak Maite Bergara Irungo alarde parekideko generalarekin hitz egin du berriki, apirilaren 7an atera zuen artikulua berriak, eta Bergarak ausardia falta salatu du. Besteak beste, eta alkateaz hause esan zuen, eta titularrean jaso zuen Arantxak. Gu existituko ez bagina bezala jokatzen du alkateak. Eta nik ulertzen dudanaren arabera, iradoki du Bergarak, auzia trabatua dago lan nolabait, ez aurrera ez atzera, baina jakina denez horrelakoetan aski larria da aurrera ez egitea. Eta, bueno, argi pixka bat beharko dugu honetan, horretarako gurekin dugu Arantxa Iraola, bera, ongi etorri Arantxa. Baita zuen, eskerrik asko. Batzuei zaila zaie, edo zaila zaigu, auzia behar bezala ulertzea, beraz galdera zuzena ginen dizugu, zertan da orain? Gustura adituko dugu zure analisi bat, Arantxa. Bai, ba, hainbeste luzatu dute auzia denboran, ulertzen hain zaila dela sinistarazi nahi izan dute, Irun eta Hondarribiko alardeen auzia zertan den jakitea, zaila da gaur egun maiz jendearen zat. Hartara, gizartearen parte handi baten disinformazio hori erosoa da, eroso egia, auziaren konponbidearen alde bustitzeko asmorik ez duten eragileentzat. Ura konpontzeko aldarri parekidea defendatzea eta goraipatzea beste biderik ez dagoela argi onartu nahi ez duten hoientzat. Martxoaren 22an, EH Bilduren ekimenez, Gipuzkoako batzar nagusietara heldu zen Irun eta Hondarribiko alardeen auzia. Eta gatazka ere muina bera ukatzeko nahia bizirik dagoela ikusteko aukera bikaina izan zen ura. Eta tamalgarria,
tamalgarria izan zen hango eztabaida. Koalizioa bertzalea neurri eraginkorrak eskatu zituen bidesfile hoietan behingoa batik Andreen parte hartzea bermatzeko bideak irekitzeko. Elkarrekin Gipuzkoaren babesa izan zuen aldarri horretan, baina gainerako talde politiko eta ordezkariek oso bestelako adierazpenak egin zituzten. Artegagarriak izan ziren anentzundakoak, arguiagarriak. Egun ja Andreak onartzen dituzten desfileak bidalerrietan badirela esan zuten, garai bateko tentsioa apaldu dela, eta areago. Iradoki zuten, luzaroan ez dela hortik aurrerako aurrera biderik izango. Urrengo egunean bertan atera zuen Irunen alarde parekide antolatzen duen juntako arbat, eta eskatu zion Irungo alkate Jose Antonio Santanori bere gain hartzeko alardearen antorraketa. Hain justu ere garai batean udalak antolatzen zuen, eta badakite urrak erraldoia izango litzatekeela berriz instituzio publikoak hartzea bere gain eginkizun hori. Kasu horretan, derrigorrean mistoa izan berko nuke desfileak, eta aparteko aitortza eta uskua emango lioke horrek autu parekideari. Ez da ordea tankerako eske egin duten lehen aldia, eta alkatearen partetik ez dute inoiz erantzuni jaso. Erkatze aldera eta eranste aldera esan dezakegu baita ere, Hondarribian, Jaizkibel konpainiak, parekidea den konpainia bakarrak, ez du jaso inoiz hango alkatearen babes kainu txikienik ere. Eta ez, auzia ez da ulertzen eta jarraitzen zaila. Horra laburpena, orain dela 25 urte baino gehiago eskatu zuten lehen aldiz Andreek alardeetan parte hartzea. Horren aldeko urratsa egin zuten, eta oraindik ere ez dute udal agintari nagusien babesa jaso bide horretan. Bazoragarri Arantxa, mil esker analisi honengatik, eta bueno, urrengo baterako badakigu norengana jo berriz. Urrengo baterako eta gainera badakigu data hurbiltzen denean, Arantxa, bueno, ziur izanen ditugula zure ekarpenak eta bueno, joko dugu zure atea, beste behin ere. Eskerrik asko. Mil esker, Arantxa. Zuri, aio. Ane salto ginen dugu, baina aztu aurretik. Ijito herriaren nazioarteko eguna izan zen apirilaren 8. Gauza jakina den edo ez dakit, ze iruditzen zait, etzaigula bat ere kostatzen adibidez martxoaren 8 buruan gordetzea, edo aberri egunarekin ere aritzen gara bueltaka, jakiten dugu noiz datorren eguna, eta beste batzuekin zuzenean eragiten ez digutelakoan baldin bagaude segituan eskapatzen zaizkigu, oharkabean. Eta nire ere bai, mila aldiz. Bai, nire ere bai, noski, privilegioak asko itxutzen duelako. Bai, edo bentsat miopia handia eragin, ze begien parean jartzen ez bazaizkigu, ba, ai. Bueno, kontua da, aldarrikapenerako eguna dutela ejitoek apirilaren 8. Eta hain justu Amuge Emakume Ejitoen elkarteko Tamara Klaberiak eta Naomi Amaiak iritzi artikulu bat argitaratu zuten berrian horren arira. Apirilaren 11 zehazki. Eta ala du izenburua, Ejitoak Euskal Herrian. Eta zenbat dugun ikasteko han esandakoetatik egia esan. Eta, bueno, oroar, hasi eta buka irakur genezake artikulua. Eta agian lotxatuko ginateke, Ejito ez garen gehienok behintzat, ze begira, adibidez galdera hauek idatzi dituzte integrazioaren bueltan. Zenbat aldiz entzun esan edo pentsatu duzu Ejitok ez garela integratzen? Non integratu behar gara zehazki? Jaio eta hazi garen herrialdean, gure arbasoen bizileku izan dena, eta nork ebatziko du nahikoa integratu garen? Ba bai, ze galderak. Eta integrazioa trampa hutsa dela salatu dute, besteak beste, inposizio bat, alegia, arrazista, gainera. Eta bada beste giltzarri bat ere, aipatzen dituztenen artean, irakurriko dut, nik ere. Integrazioaren diskurtsoa erabat hipokrita da, zeren eta integratzeko agintzen digutenek espaikatuzte onartzen. Eta horiek irakurrita, ba, bistan da, geure jokabidei begiratu behar geniekela. Bueno, geurei eta gure laguntzanei ere bai, ez? Bueno, alako jora bat badugu, ez ikusiarena egiteko deus esatea deseroso zegun aldiro, ez da ondokoarena kritikatzeko, edo eta batzutan, ba, nahiago izaten dugu isilik gelditu, eta bueno. Hala da, bai. Bazken esaldi bat irakurriko dut. Bosta xola integrazioitza inklusio bezalako beste eufemismo batzuekin ordezkatzea. Logika mantentzen bada. Bai, eta zera, gaitik urrundu gabe beste kontu bat. Podcasta, jakinen duzu entzule, 15ean behin argitaratzen dugu, eta normalean 15 eguneko atzera begirakoa egiten dugu saio bakoitzean. Hau da, errepasatzen ditugu, azken 15 egunetan, ba, gertatu direnak, izan ditugun titularrak, eta bueno, askotariko gaiak. Ba, entzule, zure baimenarekin, zertxoait atzerago eginen dugu orain. Merezi duelako.
Ez dakit hau oso dotore gelditzen den, baina kontatuko dugu. Otsailaren hasieran Berria FM-ren ziklo berria prestatzen hasi ginenean, proba moduko bat grabatu genuela, inoiz publikatu ez dena. Lara Olatz, zuek ongi oroituko zarete. Bueno, Lara eta Olatz gure teknikari marabillosoak dira entzule. Lara Marina Beitia eta Olatz Artola bazen garaia aipatzeko. Eta, bueno, ba hori, saio horretarako bildu genituela titular batzuk eta injustu hauzen bat. Bidendatan jasandako tratu arrazista, salatu dute emakume ijituek Bilbon. Esan bezala, otsailekoa da, baina ez zuzen ere aipatu nahi dugu ez delako gertakari bakana inondik ere. Bai, antzeko titularrak ere irakurri izan ditugulako beste batzuetan. Eta honekin lotuta, izatez, amugek, emakume ijituen elkarteak horrelako kasuak bistaratzeko esperimentua egin zuen behin, 2021 azaroan, testin moduko. Gogoan dut, bai, hemen opota zuk zeuk. Bai, ba, alako testin bat izan zen, Bilbon eta beste zazpi herritan, 15 supermerkatutan eta 5 merkataritza gunetan, eta, bueno, bi voluntario ijito eta bi zuri joan ziren hainbat dendatara erosketak egitera. Aldi berean, ez elkarrekin, baina aldi berean. Eta bikoteek, hau da, bikote ijitoak eta bikote zuriak jasotako tratua alderatu alizateko, egin zuten testin hau. Eta behatzaileak ere izan zituzten lekuko. Eta ondorioa zein, ba, hau, guztira establezimenduen 180an jasan zutela tratu diskriminatzailea. 80an. Ba, marka bai. Amugekoak ekarri beharko ditugu inoiz gurera, lagunduko digu alakoak hobek ikusten, eta, bueno, ziur argituko dizkigutela feminismoan ere egiteko ditugunak. Bai, ala bedi, baina, bueno, ikusi duzu ez da, ane, honezkero, sumatuko zenuen, nola gustatzen zaidan, edo zeoitura dudan nazioarteko egunez zerrendari begiratzeko, eta, buf. Bueno, eta ongi dago, batzuk zalantzarik gabe direlako gogora ekarri beharrekoak, naiz eta arriskua ere badute, aldarrikapen egunak direnean askotan mugatzen garelako egun horretan bozgoraju izatera nolabait eta gainerakoetan deus gutxi erreparatzen diegulako, baina tira, gogora ekarri beharrekoak direla seguru eta gaur baten bat gehiago ekarri duzu, ez da? Nazioarteko eguna ez, baina efemeridea bai. Hoiei buruz ere luze aritu gintezke. Bai, eta noski, markatu esan beharra dut, enaizela ari, anariren kantaz, efemeridez. Zertan nabilen, bai, Picassorenaz. Ze iritsi da, hori aipatzeko garaia. Heldu da, bai, ez dut harridura antzeztuko. Asteotan toki askotan, eman digute horren berri, apirilaren 8an 50 urte bete ziren Pablo Picasso artista hil zenetik. Ba, omenaldia ginen diogu orain beraz, ezta? Horrelako zerbait, bai. Berria FM. Berria FM. Nola ez dio baginen Berria FM-ek omenaldi bat Pablo Picassori, ez da? Omenaldi berezia izanen da, edo nola ere, ez? Tira, has gaitezke kontatzen, zenbat erakusketa eta ekinbide antolatu diren eta antolatuko diren aurten artistaren heriotzaren urteurrenaren arira? Edo, lehenbizi, ea, nor da Picasso, kokatzeko? Ba, jakina denez, artista espainol oso esanguratsu bat artearen historian. 1881 jaio zen, Malagan, eta aurreratu dugunez, 1973an hil zen, Mugansen, Frantzian. Kubismoaren sortzailetzat dute askok. Ai, Picassoren Gernika, zenbatek dugun kuadro hori etxean, bueno, kontua da. Esan adugu jadanik, urte hasieratik ari dira erakundeak, instituzioak eta askotariko elkarteak artistaren ibilbidea eta utzitako ondarea omentzen. Adibidez, Espainiako eta Frantziako gobernuek 44 erakusketa antolatu dituzte, 40 erakunderekin elkarlanean, bada. Eta gurera ekarrita, irailean, 29an zehazki, Picasso eskultorea, materia eta gorputza izeneko erakusketa irekiko dute Bilboko Guggenheim Museoan. Ikusteko dago, hori bai horrelakoek ze ikuspegi eskaintzen duten artistaren bideari begiratzeko. Baina gurea, behintzat, feminista. Bai, eta Berriak urtarrilan egin zuen lehen urratsa horretarako, urtarrilaren 22an kaleratu zuen urteurren borobil honi buruzko pieza bat, eta behitu izenburua, ze honek emanen digu aski pista. Omendua bezain eztabaidatua. Inigo Astizena da, pieza, por cierto. Eztabaidatuak dira batez ere Picassok emakumeekin zuen harremanari buruzkoak. Aldi berean maitale, musa eta biktima zituen hoiekin. Sekulakoak aurkitu ditugu horren inguruan. Egia esan dozenaka orduko saioa egin genezake hoiek aletuz, baina beitu batzuk hauek dira. Esan behar dugu batzuk Astizen erreportajetik lapurtutako aipamena direla, beraz, mila esker Inigo. Eta ea, François Guillot Picassoren bikotekide hoiak bere biografian kontatu zuen Picassok narzisismo argia zuela eta bikotekide zituen emakumeak minduz gaizkia egiteko bultzada zuela.
Bestetik, 1950ko hamarkadan Caroline Blackwood idazleak salatu zuen Picassok eraso egin ziola. Halaber, zenbait historialariren arabera, bizileku zuten apartamentuan Picassok giltzaz itxita uzten zuen Fernandino Oliver bikotekide zuena, etxera bueltatzen zen arte. Eta ezagun dira Dora Maar artistari eta bikotekide izandakoari emandako tratu txarrei buruzko aipamenak ere. Hoiek dira ezagutzen ditugun kasuetako batzuk, eta bere maitalez gain, bere bilobak berak, Marina Picassok, Gordin erretratatu zuen aitona izandakoa. Esan zuen, bere sexualitate basatira azpiratzen zituela emakumeak, otzandu egiten zituela, sorgindu, irentxi eta oialetan zanpatu. Eta hainbat gautan, haien esentzia xurgatu ostean, siku utziak zituenean, haietaz libratzen zela. Antza denez, hainbat historialarik diotenez, emakume horietako gehienek Picassorekin egon ondoren ezin izan zuten bere bizitza berregin eta buruko osasun arazo larriak izan zituzten. Ikaragarria da. Bai, eta kontua da bere bitasun horrek aldi berean genio eta erasotzaile matxista izate horrek galdera asko sortzen dituela eta are gehiago 50. urteurrena bete den honetan edo hala iruditzen zaigu behintzat guri. Ze ez bata ez bestea, ez genio izaera eta ez erasotzaile matxista izaera ezin baitira alde batera utzi, baina zer egin, nola kontatu dezakegu horrelako figura baten bizitza eta zer egin behar dugu bere obrarekin? Asko dira galderak, bai? Baina aipatu duzuen hitz batean eginen dut nik orain azpimarra, obran. Izan ere, asko hitz egiten da obra eta autora banatzearen edo ez banatzearen kontuaz Picasso bezalako artistekin. Badakizu posible den bi aldeak bereiztea eta egin behar ote den edo zein den bestela bidea. Baina kasu honetan bereziki artea eta sortzaia bereiztea ezinezkoa dela esan daiteke edo hala diote adituek, ezta? Ze, kasu hontan, Picassoren gandik tratu txarrak jasotzen zituzten emakume horiesek dira bere obraren gaia, askotan behintzat. Are gehiago, zenbait historialariren arabera, sasoi artistikoak definitzeko modurik zehatzena hori litzateke, bada, koloreen arabera sailkatzen duen adibidez, baina beste batzuk nahiago izaten dute bikotekide edo maitale horien izenak baliatu aldi horiek definitzeko, beraz, ezin bereizi akaso. Alegia, bere obra autobiografikotzat har daitekeela agian. Neurri batean, eta horrekin lotuta, adibidez, Dora Maari musa eria deitzen zaio, beti omen zegoelako negarrez, margolanetan, ala irudikatzen zuelako Picassok artelan horietan. Ta zergatik negarrez, ba, enez erantzun eski hasiko orain, ezpaita erraz ez da erantzun hori ona ekartzea ezin, baina behintzat zer pentsatu ematen du beti negarrez irudikatzea. Bai, bai, noski. Edo aipa genezake bere lehen emaztea izandako Olga Koklova irudikatzeko manean izandako bilakaera ere. Hasieran emakume gozo, eder, desiragarri baten gizan irudikatzen zuelako eta gerora aldiz munstro itxuraz iaia. Ba, hau guztia jakinda, galdera ikur hauek guztiak argitzen saiatzeko, arteaz guk baino askoz gehiago dakien norbaiten gana joko dugu, Berria FM-en dagoeneko izan den norbaiten gana, gainera, Maider Galardirekin aritu baitzen, badaude, badira izeneko saioan, begirada feministarekin arteaz izketan. Gurekin dugu Haizea Barzenila komisarioa eta EHUko irakaslea. Kaixo Haizea, eta ongi etorri berriz ere. Kaixo, zer moduz. Ongi, pozpozik hemen zaudelako. Beraz, galderekin hasiko gara, Haizea, izan ere asteko aurretik gure artean motatako galdera batera itzuliko gara. Eta huxe da, nola kontatu behar dugu Picasso? Ez da, nola kontatu behar dugu haren bizitza, haren obra, nola erantzun galdera honi? Edo bekxan da, nor eta zer izan zen Pablo Picasso, nola erantzun? Bai, galdera oso zaila da, ez? Zala bi minututan erantzuteko, baina da, hori da, benetan gaur egurari egin beharko genioken galdera. Argi dago Picasso oso pintor importantea izan zala, eta gaina artaren historiaren ikuspegitik begiratuta, ba, eragin handia izan duena, ez? Hortaz, ez da pertsona bat alde batera utzi dezakeguna besterik gabe, eta argi dago ere, ba, zela pertsona bat, artea eta bere bizitza nahiko txolotzen zituen. Horrek ez du esan nahi bere lana biografikoa denik zuzenean, baina bai, berak bizitzen zituen kontu batzuk nolabait somatzen zirela bere artelanetan edo ateratzen zirela bertan. Ez? Orduan horrek ere bai, galdera pixkat zail baten aurrean jartzen gaitu, ba, nola banatu bere bizitza eta bere obra ze puntuta daño posible den, edo ze puntuta daño kontuan hartu behar dugu bata eta bestea. Ez? Orduan, ba, bueno, nola kontatu, igual, puntuka jubarko gara, ze bi hitzetan erantzuta pixkatzaia da.
Ala sumatu dugu egia esan da orain izan dugun izketaldi honetan guztian, zalantzak sortzen zaizkigula, guri ere. Eta izea, alako kasuek eramaten gaituzte genioaren kontzeptuaren inguruan hausnartzera. Zure iritziz, zer egin behar da genioarekin? Desagerrarazi beharra dago? Izan ere, nolabait, norbait genio bilakatzeak ez aldakar ukiezin bihurtzeko arriskua? Bai, Picassoren inguruan asko erabiltzen den terminoa da, eta nik uste dut argi dutzen duela horrek sortzen duela arazo bat, ez? Eta artaren historian geniaren irudiak arazo bat sortzen du. Nolabait, artaren historiak egin duena izan da, geniotasunaren inguruko aura bat eraiki du, geniak badirudi bariela pertsona batzuk jaiotzen direnak gaitasun berezi batzuekin, eta edozer gertatzen dela eta historiak edozein traba jartzen dizkiela, jartzen badizkie ere, lortuko dutela arte barnetik ateratzea, beraien barnean daukatelako, eta nolabait estanda egin behar duelako horrek, ez? Badela zerbait iaia kontenizina, eta askotan geniaren ideia hori, ba, kulturalki lotu izan dugu, hainbat ezaugarriekin, askotan adibidez gizontasunarekin edo biribitatearekin lotuak daudenak, baita ere genioaren izaera degoskor zail horrekin, eta badirudi beraien geniotasun artistiko horrengatik beste guzti hori onartu behar zaiela, ez? Ni hasteko oso kritikoa naiz genioaren ikuspegiarekin, ez ni bakarrik baizik eta artean historia feministak desereiki duen terminu bat da. Badakigulako, ia dela pertsona batzuk errestasun edo gaitasun handiagoa dauzkatela arterako, baina gero izan behar dituztere bai ezaugarri sozial batzuk edo baliabide sozial batzuk ba, almen horiek garatzeko, ez? Eta horiek garatzeak ere esan nahi du ba, izan dituzula zenbait laguntza edo zenbait baliabide edo bueno, ontzarela momentu batzuetan eskaini dizkizutenak ba, aurrera egiteko modu horiek, ez? Eta hor ba, klaseak badu eragina eta generoak badu eragina. Eta genioaren irudian bertan ere generoak izugarrizko eragina du. Izan ere genio hitzak berak, euskeraz ere genioa erabiltzen dugu, baina genio maskulino, gaztelerazko maskulinotik eratorritakoa da. Eta hori da, gizonezkoaren irudiarekin oso lotua daukagulako asko kostatzen zaigu genio emakume batekin lotzea, ez? Eta hori da urtetan zehar genialtasuna lehen aipatu dan virilitate horrekin edo maskulinitate horrekin ere lotu izan dalako eta gizonezkoei egotzi egin zaielako. Orduan, nik uste dut artean historia ulertzeko hasi behar garela genioaren ideia desera ikitzen. Eta Picasso da geniorik genioena genioen artean. Orduan, zentzu horretan da arazo oso potoloa niretzako. Bai, ez gureski orain aipatu dut eta garatu duzu ideia hori, ez da gizontasunarekin lotzen dugula genio, ez da, kontzeptua bera, eta beraz, bueno, ziur naiz ez, bilaketak ingo bagenu, ez da interneten genio eta gizon aurpegidun bat, aterako zegu, ez da, ala ginez gero, ez, genioa nor eta gizona. Bai, hori ala egintzazu efrogaz, Googleen benetan uste dut nahiko argigarria dela, baina Googleen egin gabe guk ere baldin badugu alegin feminista bat egiten, ikusten dut denoi lehenengo gutza beti etortzen zaigula Einstein adibidez, ez? Beti da Einstein, Picasso, badira olako gizon klabe batzuk eta beti dira beraiek agertzen direnak. Eta gero Picassoren esan dizu eta maskulinitatearekin oso lotua dagoela eta askotan sexualitate maskulino, hetero, nahiko gordin batekin. Eta Picasso da horren eredu oso ona. Ze Picassori buruz askotan idatzi izan da, bai bere garaian eta bai gerora ere, nolabait bere artea, gainera hor badago ere bai, exotismo espainol topiko tipiko batekin lotutako irudi bat, ba nolabait olako, ez dakit, sutsua izatearen ideia hori nolabait bere sortzeko gaitasun geldiezin horrekin lotu izan da, ez? Nolabait, ba zuzenean lotuta egongo lirateken bi ezaugarri izango balira bezala. Eta bai, ba, karo, genioa bada oso maskulinoa eta gehienetan oso matxista den pertsonalitate bat, eta oso, ere bai, oso egozentrikoa, bere ingurua behiratzen ez duena, eta pentsatzen duena, ba, berak merezi duela arreta guztiez, eta hori, ba, oso erraz lotu dezakegu ere bai, ba, dibidez, hori matxismo toksiko batekin, eh? Aipatu du, ane, galderan ez atatzuk ere esplikatu duzu, genio bilakatze gainera ukiezin bihurtzen duela bat, ez da? Eta ukiezintasun horren bueno, kontrara edo aizea bada, bueno, Picasso bezalako figurak, batez ere genero ikuspegitik egindako ezare gara jakina, horrelako figurak kantzelatu behar ezote genituen, ez da? Zalantzan jartzen edo proposatzen, ez da? Bueno, kantzelazioaren aldekoak ere badira, ez da? Ez dakit, horren inguran egin zuke galdetu, bueno, batetik
ia, igual, iazuk uste duzun kantzelatu behar direla, ez da, horrelako, bueno, kontu ilunak dituzten personak, edo ala ezpada, bazein den alternatiba, ez da, berrikustea, edo zer den ekidin behar dena, behintzat zuriketan ez erortzeko, ez da? Bai, bai, lehenengo kontutik hasita, nik uste dut Picassoren, bueno, Picassoren ezaugarriak dituen pertsonai bat, ezin dela kantzelatu. Azteko iruditzen zait, kantzelazioa ez dela biderik onena orokorrean. Iruditzen zait, kantzelazioak ez duela kentzen zerbait gertatu dela. Kasunetan bargi dakigu Picasso bere emazte eta maitaleekin oso bortitza zela, maltratatzen zituela, hori demostratuta dagoela sangenezake. Baina hori kantzelatzen badugu egingo genuke hori existitu ez balitz bezala, eta hori ere arriskutsua iruditzen zait, uste dut hobe dela jakitea hori gertatu dela aurrerantzean olakoak ekiditeko, ez adibidez basaten dizuena genioaren eta maskulinitate toksikoaren ideia banatzen hasteko. Egiten ez badugu, ez gara kontziente izango hori gertatu denik ere, eta hori arriskutsua iruditzen zait. Orduan, printzipioz ez naiz kantzelazioaren aldekoa. Baina da pentsatzen dut kantzelazioak orokorrean bazakiten antzun nahiko bortitzak eman ditzakela beste alde batzuetatik eta ez dela modurik onena gai hauei heltzeko. Baina gainera Picassoren kasuan ezin da kantzelatu artearen historiako parte badelako, esan nahi dut bera urte askotan egon zan lanean, mundu mailan eragin oso handia izan zuen, geroko artista askorengan eragin oso handia izan du. Orduan, hori kantzelatzea izango zen esatea bezala kantzelatu ezagun bigarren gerra mundiala, ez? Ba bueno, ba ezin dugu, Auschwitz ezin dugu kantzelatu. Aldegu horren inguruan birpentsatu eta ez nago Auschwitz eta Picasso konparatzen, baina ulertzeko nola ba gauza batzu da, existitu dira, eta lasgarri den guztia ez dela kantzelatu, ez? Ez da kantzelatu beharreko lasgarria dena, baizik eta, bueno, begiratu zorrotz, ez? Azken finean. Ba, hori da. Eta kasu honetan nik uste kantzelatu berdeguna dela Picassoren inguruko genioaren ideia hori. Hori bai, gauza bat kantzelatu dezakeguna, ez? Kantzelatu pentsatzeko modu hori, ba, Picassok ikutzen duen guztia aurre bihurtzen duela, Picassok bakarri dituela alde txarra, alde onak, barkatu, bueno, dela iluntasunik gabeko pertsonai bat, edo iluntasunak dauzkanean, iluntasun horiek oraindik arte hobeagoa egitera bultzatzen dutela, ez? Horiek dira arriskutsuak iruditzen zaizkidan ideia. Eta uste zentzu horretan, egin beharreko artearen historiatik, eta batez ere museoetatik, zen ikuste artearen historiatik ez dut esango jende guztiak egiten dunik, oraindik idealizazio ikaragarria dago Picassorekin, baina bada jendea hori eskatzen duena eta hori egiten saiatzen dena. Baina museoetan bai ez dut dara ikusten, beste kontakizun bat egiteko saiakerarik, ez? Oso saiakera gutxi ikusi ditut, eta batez ere Picassorekiko kritikotasun falta hori da genioa denez ezin delako ikutu, ez ezin delako ezer txarrik izan. Eta hori bai irutzen zaidala oso arriskutsua. Norbait ukietzin bihurtzen dugunean, orduan bai arriskutsua handiaren horrean gaudela bai. Azken finean, isiltasunetik edo ukiezintasun horretatik kantzelaziora bide handi bat dagoela eta aukera asko egokiak izan daitezkenak, ez? Bai, bai, desde luego, iruditzen zait hor, bueno, bide oso luzea dagoela eta gaina artearen historiaren lana ere, eta hor sartzen ditutre bai museoak eta divulgazioa, zenertzako museoak ditutena da, ba, ikerketa batetik, jendearenera edo eramatea akademikoagoak edo landuagoak diren diskurtso horiek, ez? Eta iruditzen zaiz zentzu horretan artearen historiatik hori dela gure lana, ez? Ez dela erabakitzea zer kontatzen den eta zerrez, baizik eta gehiago nola kontatu behar ditugun gauza batzuk, ze testu gugu inguru emanen behar ditugun eta ze informazio diren garrantzitsuak. Eta horre ere batzutan zaila da, eta ez bakarrik Picassorekin, esan nahi dute arte historia egiten dugunean, askotan gure buruari egin behar digun galdera bat da, nola lotzen da hau artistaren bizitzarekin. Segia da, kasu batzuetan, artelan batzuetan, lotura oso zuzena dagoela, edo zuzenean erakusten duela artistak bizitako zerbait, eta hori ezagutzen ez baldin badugu, kostatuko zaigula artelana ezagutzea, baina beste batzuetan, ez, beste batzuetan badago asmo artistiko autonomoago bat, ez dagoena zuzenean horrekin lotuta, eta bizitzan sartzen bagara, sartu daitezke pixkat morboan, eta ez. Orduan hor, Picassoren beste zailtasun bat da, bere bizitzak bai eragin zuela, adibidez, ba, bere inguruko emakumeak pintatu zituen behin eta berriz, eta berak askotan esaten dut, eta egon zen erakusketa oso interesgarri bat, Dora Marri buruz adibidez, non erakusten zen, nola garatzen zen, beraien harremana, eta hasierako lanetan,
irudiak esan dezagun postgarriak ziren edo idealizatuak eta gero eta gehiago bihurtzen zen denbora guztian negarrez egon pertsona batean eta azkenean iaia suntxitu egiten zuen irudia, bere irudia, ez, dora marrena. Orduan, hor zaila da banatzea bere bizitza eta bere lana. Eta erdi puntua non hartu eta hori nola kontatu bortizkeri hori gertatu zela argitu, baina aldi berean artelanak ekartzen dituen ekarpen artistikoak baztertu gabe, zegia da ekarri zituela eta batez ere eragin izugarri izan zuela geroko beste artistengan, ba hor da pixkat zaitasun aurkitzen dugun modu lekua, ez? Arazoa ala ere nire ustez zaitasun hori erronka bat da, arten historiarentzako ez da arazo bat da, erronka bat. Arazoa da erronka horri aurre egin nahi ez diogunean, hori da netzako arazoa. Ados, aizea, bestetik testu ingurua zen den kontuan hartuta, hau da, joan den mendeko artista izanik, izanen da portaera matxista, bere portaera matxista, garai historikoan babes hartuta justifikatuko duenik. Zen urritan izan behar da kontua horrekin, bidezkoa da, zure ustez? Beno, bada atatu bat ezagutu behar dena, ez? Ezagutu behar da agian Picassoren jarrera, bere garaian bazela onartuago zegoen jarrera bat, ondo dago hori ezagutzea testu inguruan kokatzeko. Horrek ez du esan nahi, claro, Picasso gertatzen dena da Picasso garaio horretako Picasso hartzen dugula adibide gisa eta eredu gisa, ez? Orduan, hori alda gure etorkizunerako nahi dugun eredua, ba ez dut uste, ez? Hor nik uste dut hasi behar garela gauzak testu inguruan jartzen eta azaltzen, bueno, garaio horretarako jarrera matxista hori ziurrenik oso onartua zen, eta bere inguruko artista bienek ezagutzen zuten, eta komentatzen zuten, eta batzuk ziurrenik antzeko jarrera batzuk izango zituzten beraien bikoteekin. Horrek justifikatzen du, uste dugu artista izateat horrelako jarrerarekin lotu behar dugula, uste dugu hori dela artearen gorespenera edo punturik altuenera iristeko modua, ba, nik uste dut izan gaitezkela onartu dezakegula hori gertatu zela, kritiko izan gaitezkela horrekin aldi berean bere testu inguruan kokatuz, ez? Uste bi gauzak egin daitezkela, ez dela edo zentsuratu edo justifikatu baizik. Ta bueno, hor ere erdi puntu badagoela, kompleksotasun badagoela eta kompleksotasun hori bilatu behar dugula. Hori ere badela gure erronka, ez? Historialari gisa eta museoen kasuan ba arteen historia komunikatu behar duten instituzioak diren inean. Aizea, aipatu ditugu Picassok bere hurbileko emakumei batik bat bikotekide egineko kalte asko, ezta? Eta baina bada aipatu dezakegun beste kategoria bat horietaz gainera kalte esan dezagun profesionala. Hau da, adibidez Donna Marren kasua ezaguna da, bere ere artista zen, argazkilaritzan aritzen zen batez ere eta askok esana da Pablo Picassok zerro desbideratu zuela haren ibilbidea, bai, guztiz baldintzatu. Eta ez dakit urrundu, baina bueno, eragin ziola eta ez zertan obera. Horrekin lotuta, burura etorri zaigu, eta hau ere komeni delako, Euskal Herriko beste kasu bat, ez da, gure ere ekartzea ba, beharrezkoa da. Nahiko itzalpekoa izan den kasu bat, etorri zaigu burura, Josean Artzeren eta Amaia Lasaren harremanari buruzkoa izan ere, Amagoia Gurrutxagak Amaia Lasa idazlea elkarrezketatu zuen 250. Jakin aldizkarirako 2022an eta horretan hitz egin zuen Josean Artzerekin izandako harremanaz. Eta kontatu zuen nolako jokabidea zuen arekin. Esaten omen zion adibidez Andrea lan egitera jarri beharko zela berak bakar-bakarrik idazketan jardun alizateko. Aipua irakurriko dut, bai, hola xezen zehazki. Proposatu zidan, bera idaztera bakar-bakarrik jartzea, eta ni lan egitera eta idaztera. Argi dago, eta hau adibide bat da, askoren artean, ziur aski, baina argi dago, eta ez da gaizkiko gogoraraztea, gurea ez dela irla bat, inondik inora, ontaen ere ez, eta onelako kasuak ere izan ditugula bueno, gurean, gure euskal kultura ontan, ez da? Bai, bai, alako kasuak nik uste dut uste duguna, baina askoz gehiago daudela gure inguruan, eta gure inguru urbilean, eta gaur egun ere. Nik ezagutzen ditut hainbat bikote adin batekoak edo batzu gazteagoak ere gizona jardunaldi osoan dedikatzen dena artera eta emaztea edo bikotea da lan egiten duena eta bere denbora librean edo artera dedikatzen dena. Halako kasu historiko batzuk ere badira, adibidez Sonia eta Robert Delaune artisten kasuak, biak dira gaur egun oso ezagunak, baina Robert askoz ezagunagoa izan da bizitzan zehar. Orain Soniaren figura berreskuratu da, eta esango nuke gaur egun artistoen garrantzitsuagoa kontsideratzen dela Sonia,
baina beraien kasuan, bueno, Soniaren familiaren dirutik bizi ziren, bera Errusiarra zan, bueno, Ukraniarra zan, baina Errusiar imperioen banean sartzen zan, eta iraultza egon zenean bere familiak bere dirua galdu zuen, eta orduan batek lan egin behar zuen, eta Sonia hasi zan diseinua egiten, dendak jartzen, arropa egiten, eta bueno, ba, bere artea beste esparru batzuetara eramaten. Gaur egun horregaitik kontsideratzen dugu oso garrantzitsua, kapaza izan zelako artelan bere arte ikuspegia beste esparru eta beste funtzio eta euskarri batzuetara eramaten, baina berak hori egin zuen bere senarrak tintatzen jarraitu zezan. Eta bere gainera oso argi esaten du, bere senarra bere uste zela benetako artista, eta duena berak bere senarra mantendu behar zuen, ez? Kasu honetan, ba, Maialasa eta hartzen kasuan argi dago, etxala Maialasak sentitzen zuena, ez? Baina uste dut, olako eta zitze egiten hasiko bagina Euskal Herrian bertan kasu asko. Aterako genituzkeela, eta badirela aztertzeko modukoak ez da kasualitatea, orain dela urte oso gutxi arte, hain emakume sortzaile gutxi egotea plazan, ez? Eta orain ateratzen egotea, ba, hainbat artista, daramatenak urte pila bat lanean, beraien kabuz inoiz erakutsi gabe, ba, bueno, ba, bere lehentasuna beste bat zalako, edo zaintza, edo lan egitea diru ateratzeko, familia mantentzeko eta bar, eta artea beti bigarren edo hirugarren edo laugarren mailan utzi behar izan zutelako, ez? Hori errealitate bat da gaur egun ere. Orduan, ba, nik uste dute horrek erakusten digula genero ikuspegia oraindik ere oso beharrezkoa dela historia idazteko orduan eta esparru kulturara zertzeko orduan. Oraindik ere, ba, holako egoerak topatzen ditugulako gure artean. Ba, bai, zalantzarik gabe eta eskerrak hor zaudetela zu bezalako asko, ba, hori arteari genero ikuspegitik begiratzen. Zorionez, baizea luz egon gintezke zurekin kontu hauetaz hizketan, baina beste batean jarraitu beharko dugu. Mila esker, azalpen argigarri hauengatik. Mila esker zuei gonbiteagatik, plazer bat izan da. Mila esker aizea, eta izanen gara bai, ziur, besteren batean honi buruz eta beste askori buruz hitz egiteko. Eskerrik asko, ongi izan. Urrengor arte. Ba, Uxue, gauza asko nabarmendu genitzake aizearen hitzetatik, baina nik uste azken erantzunetik tira egitea ez legokela gaizki, Picasso hartu dugulako gaur izpide, baina alako zenbat eta zenbat dauden eta egonen diren mundu osoan eta artea dirazpide guztietan. Bai, eta zorionez, azkenaldian behintzat, badirudi ez direla horren ukiezinak, eta haien gaineko isiltasuna eta impunitatea hausten ari dela, pixkanaka, oso pixkanaka. Pixkanaka, baina bai, pitzatzen ari dela dirudi, zorionez, eta adibideren bat ekarri duzu, ez? Ekarri dugu. Bai, justu joan den astean izan zelako albiste, kaso hauetako beste bat, Gerard Depardierena, 13 emakumeek sexu indarkeria leporatu diote aktoreari, 2004 eta 2022 urtean artean estrenatutako 11 pelikularen filmaketetan izan ziren gertakariak MediaMarkt egunkari frantsesaren ikerketa baten arabera. Depardier 2020 abendutik dago inputatuta, matematika ezagun eginen zaio albistea edo horrelako gaia behintzat, eta bortxaketa eta sexu erasoa egotzita dago inputatuta. Charlotte Agnol aktorearen salaketarengatik, baina orain berriz atera da lehen lerrora bere izena. Eta bueno, hau bat da, baina zinemaren industrian kasu ezagun asko daude tamalez. Agian ezagunenetako bat Polanskirena da, ez da, hala esanen nuke. Bai, izan daiteke. Ea asmatzen dugun kasu hori labur biltzen. Kontua da, Roman Polanski zinema zuzendari frantziar poloniarra 1977an atxilotu zutela estatu batuetan, ark 43 urte zituela, Samantha Gamer 13 urteko neskatoaren aurkako 6 delitu leporatuta. Besteak beste, drogatzea eta bortxatzeagatik. Polanski erruduntasun akordio bat onartu zuen orduan, akordio horren arabera, haren aurkako 5 kargu larrienak deuseztatu zituzten, onartu zuelako adingabe batekin legez kontrako sexu harremanak eduki izana. Hala ere, ebaluazio psikiatrikoa egin zioten eta baldintzapeko askatasunean utzi zuten. Ondotik, jakin zuen espetxeratu eta deportatuko zutela, eta estatu batuetatik ies egin zuen. Ordutik, Frantzian bizi izan da nagusiki, eta estatu batuetara estraditatu zezaken edozein herrialde bisitatzea saiestu egin du. Horren bestez, ez du zigorrek bete egin zuenagatik, eta lanean jarraitu du, txalotua izaten ere bai. Gainera, gerora beste salaketa batzuk ere izan dira, haren aurka. Eta Depardier eta Polanskirenak bi
adibide baina ez dira, baina askoz gehiago ekar genitzake, beste arlo askotakoak ere, musika edo literatura. Zerrenda tamalez luzea da, eta baita kulturatik kanpo noski, kirolean esaterako, baina dena den zinema aipatzen hasita gogora etorri zaigu mitxu gisa ezagutzen den mugimendua, honen antzeko kasu bati lotuta piztu baitzen. Gogora etorri zaigu guri eta ziuraski entzule zuri ere bai, mitxu mugimendua, hau da, ni ere bai edo nik ere bai, sare sozialetan hasi zen, hashtag edo traola gisa, modu biralean 2017ko urrian, sexu erasoak eta sexu jazarpena salatzeko. Kasu jakin bati lotuta izan zen, Harvey Weinstein zinema ekoizle eta exekutibo estatubatuarraren aurkako sexu abusoaren salaketaren ondorioz. Ordutik asko zabaldu zen eta sare sozialetatik harago mugimenduak eragin nabarmena izan zuen nazioarte mailan. Esan genezake mugarri bat ezarri zuela. Halere, gogoraraziko dugu kasu hau, Harvey Weinsteinena, ea. 2017ko urrian eman zuten aditzera The New York Times eta The New Yorker egunkariek jakinarazi zuten ez, dozenaka emakumeek sexu jazarpena, sexu erasoa eta bortxaketa leporatu zizkioten Harvey Weinsteini, eta gerora zinemaren industrian 80 emakumeek baino gehiagok antzekoak leporatu izan dizkiote. Edozein kasutan, mitu mugimenduarena ez da kasualitatea, eh? Uh-huh. Olatu feminista orokor baten testu inguruan jazo da, eta ez dakit nik, indarkeria matxista gero eta gehiago salatzen ari den honetan, ez ote den gertatzen ari aldiberean kontrako erreakzio batez, zaizu iruditzen, alako erreakzioak sarritan ikusten ditugu aurrera pausoak ematen direnean, esanen nuke. Bai, eta nahiko hurbil gainera, eta ez dut uste, esan dakoa, hori ez da salbuespena, ez, adibidez, burura datorkigun adibide bat da 2021ko zinemaldian, hau da Donostian, Johnny Depp aktore estatu batu errari eman ziotela Donostiak sarietako bat, erabakiak aznaia eragin zuen, aktoraren emazte ohiak, Amber Heard aktoreak, tratu txarrak egozi zizkiolako. Bai, eta, bueno, gogoan dut ez, protestak izan zirela. Sekulakoa izan zen. Eta, bueno, alakoekin sortzen zaidan galdera da, edo sortzen zaiguna, momentu egokia ote den horrelako sari bat emateko. Ez da, bere ibilbedari aitortzea egiten dion sari bat. Zegoen beste hautagairik, kasu honetan? Ba, ziur bat zegoela, ez da, eta, baina galdera onak dira bai. Eta hori bai, erreakzioak aipatzen hasita, isiltasunare aipagen ezak, ez da, zezen bat dioen isiltasunak. Kontrako ez darritik, joaten zaizkio batzuei salaketa hauek hortizoaz, ez, Uxue? Bai, hortik noa. Uxue Alberdiren kontrako ez darritik saiakerari aipamena. Egin nahiko geniokelako, gaurko amaitu aurretik. Liburu horrek argi erakutsi baitzuen, lehen aipatu dugun, hauxe, gurean ere badirela, nola ez, jarrera matxistak dituzten artistak eta genioak, edo ala deitzen diegu ez da, genio, honetan ez garelako salbuespen, eta esan genezakelako gurean bertsolari batzuk, ba, geniotzat ditugula, eta nola gainera ez da, ba, bai. Ba, bai. Ba, gogoraraziko dugu 2020an argitaratutako saiakera horretan Uxue Alberdik 15 emakume bertsolariren testigantzak jaso zituela eta haien bertso jarduna mugatzen duten 22 azpiratze mekanismo edo patroi identifikatu eta izendatu zituela. Bai, askotariko mekanismoak zeuden eta batzuk aipatuko ditut. Adibidez, desexualizazioa, hipersexualizazioa, gutxiespena edo gizonen arteko aliantzak, ezta? Joan diren saioetan ere aipatu ditugu aliantza horiek eta horien arriskuak. Eta baziren erasoak ere, emakume bertsolari horietako batzuek kontatu zituzten bertsolariengandik jasandako erasoak eta batzuk oso larriak. Horregatik, egileak Uxue Alberdik berak hasiera-hasieratik esan zuen liburu deseroso bat izanen zela, violentzia ahoskatzen zelako eta jende askok bertsolaritza eduki dezaken irudi idealizatu eta eder hori arrakalatuko zuelako. Eta bai, deserosoa izan zela esanen nuke. Gogoan dut adibidez, Uxue Alberdik berak urte hartan liburuarekin Euskadi saria jaso ondoren esan zuela postekoa zela aitortza hori noski, baina salbuespenak salbuespen bertsolaritzaren munduan bertan oro har isiltasuna topatu zuela eta bueno, ba, oso esanguratsua iruditzen zait. Gainera, bertsolaritzan emakumeak lanketa feminista oso garrantzitsua egiten ari dira aspaldi, haien arteko artikulazioa argi ikusten da liburuan, eta handik kanpo ere bai, eta hori ezinbestekoa izanen zen, ba, prozesu honetarako, ez da Uxuek egineko prozesu honetarako, baina aldi berean, zenbat dagoen oraindik egiteko, betiko ondorioa, ateratzen dugu. Bai, ez dagoela oasirik. Ez, eta oasirik ikusiz gero, ba, ez guztiz fidatu, ze usteak erdi ustel. Opalea! Gure genio hauek egiten duten podcasta omentzea ez, baina babestea ondo legoke. Baina babestea ondo legoke. Egin berria laguna. Egin berria laguna. Berriako podcast feminista.
Ba, egin diegu, omenaldia gure genioei. Esan dugu hasieran, nola ez genien ba eginen Berria FM-en. Besteren batean, hori bai, bestelako irizpide batzuen arabera. Erabakiko dugu nor omendu, nori egin alako omenaldi bat, edo, bueno, politagoa akaso. Zenik badut izenen bat buruan. Zein? Ba, maiatzean, beteko dira 35 urte Maurizia hil zela. Maurizia? Gure Maurizia Alde Iturriaga Plaza Andrea, bai. Ba, izanen dugu buruan noski, eta aizu, ederki datorkigu gogorarazteko, hain justu, Mauriziak ez dau inoril taldeak egina dela gure sintonia zoragarria. Horrekin utziko zaituztegu. Bai, eta hemendik bi astera arte denei. Agur, agur. Usu bana. Yeah.